Busturiko emakumeak bizitzaren ardatzean. Busturin, emakumeak izan dira herrigintzaren ardatz. Eurak jaso, landu eta erakutsi izan dabe belaunaldiz belaunaldi, bizikera tradizionaleko herri jakintza aberatza. Madalen Busturikok esaten eta egiten ekian ez. Aldanean dana eta ezin danean aldana. Zenbat egin eta alegin emakumeen ardurapean. Beste herrialde batzuetan gertatu izan dan moduan, gure lekukoek kondino ondo gogoratzen daben sasoi baten, euskal gizartean emakume izatea ez da erraza izan. Gizonezkoak arlo publiko eta agintedun karguen jaun eta jaube izan diran bitartean, etxeko andren eremua, batez bere etxe barrukoa izan da. Izenetik izanera. Eurak izan dira etxearen ardatz eta familiari eusteko age nagusi. Horregaitik, neurri handi baten, euren ardurea izan da seme-alabak haztea eta heztea, zaharrak jagotea eta zaintzea, euren zeregina, balorea, koiturak eta siniskerak transmititzea, kantuak eta kontuak irakastea. Azken baten, eurak izan dira lehenaldiaren eta orainaren arteko zubia. Hau nabariagoa izan da Busturian. Herri honetan, familia gehienetan, bizimodua aterateko gizonak etxetik kanpora urteteko jokerea izan dabe, bai itsasora, bai atzerriko lurraldeetara, batez bere Ameriketara. Horren ondorioz, askotan, andraskoek zeregin bikotxa izan dabe. Aitaren eta amaren bete beharrak egitea tokau jakelako. Baina tradizioa, bizimoduagaz guztiz lotuta dago. Gauza bizia da, eta gizakiagaz batera aldatzen doa. Eta gaur egun, emakumearen eragina gerota handiagoa da arlo guztietan, bai eguneroko bizimoduan, bai kalean, edota jai giroan. Andraskoa ikusle izatetik, parte hartzaile eta protagonista izatera pasau da. Gaur egun, etxetik kanpoko lanetan, goi mailako ikasketetan eta beste arlo batzuetan guztiz integrauta dago. Horren eraginez, independienteagoa be bada. Eta gizarteak apurka-apurka, gizon eta emakumeen arteko bardintasunerako pausuak emon dauz. Bideo honetan batu doguzan testigantzak aldaketa horren lekuko dira. Alanda guztibe, bidea ez da erraza izan. Andraskoen lanbideek ez dabe behar besteko merezimendurik izan. Eta denpora luzez, bigarren mailakotzat jo izan dira. Joskileak, sukaldariak, txirlerak, andereñoak, baserritarrak, bendejerak, dendariak, esnezaltzaileak eta garaitiko guztiak. Lan hau zeuei eskainia da. Honen bidez, gure herri izatearen alde egindako lan eskerga eskertu gura dintzuegu. Gora Busturiko matxalenak. Eta eskolara kasureko zenbait urtegaz hasi zinen? Goizetik hasiko nintzen eskolara. Eta zenbait urtera arte? Kabarte, zerain arte, zelan da? Lesto eskolaratara urten arte. Bai horixe, juen, emon lezinu eta etzera. Denbora gitziten zen egunean orduan. Beizekin je, solun ibilbierrizeten izendunde. Niztenak nagozize, nik eskola giztio gindat. Beti bazerrezen umetxikiz izagote. Tokaia niri, amai urte bazero eskoli txibizten nuen. Nik eskoli ekezidotena da, etzien, zenegari eskoli moten izentzoien neoak eskoli eta partikularera, daren zerak eta kuinuenik abezinu hartu lapiz edo zera, detzien beti, nik ezidot eskoli. Eskolara eta nora iban zinen? Almets Altamirera, 14 urtera arte. Eta zenbat urtegaz hasi zinen eskolara?
6 urtegaz izango zan. Eta 14 urtera arte. 14 urtera Bai. arte. Batera egoten zinen, gela baten edo... Neskak neskatara eta mutiletara. Gela biten, ezta? Bai, gela biten. Eta zela basinaturak eta aukitzen zendu esan orduan? Lehenengo katoietaz, eta gero ikesten gendu nien, enziklopeda bat betiko, urte guztietarago, beti eixe, geografia, beti zera, historia, eta beti jarrean liburugaz betiko. Ni eskolara hemen hasi nintzen, bertoko, da bai 10 urtegaz ja, junitzen kolegizora, Durengora. Tia Mojiukin hemen bertan kolegizioen da interna. Uniforme ukitzen genduen, altzeote mesatara, oiekein, bakotxa beran oie etxeban, Gero mesatara, handik armuzu jaten, da gero eskola klasik egutxe gendu zen, bakoiz guztizea, eta ize orduten eguten ginen jaten, errekreo ordu erdi egutxe gendun, da gero ez dabe eskolatara. Estudioko olako saloi handi bat egutxe gendun, han estudio bakotxa beran lekuen, da gabeko 10 behatzi txerdiek 10etan, hogera. Zerrota edo trontza ezberrik gazi bedar edo etxen noin ikuste zuzen braketan nik hori atxin ditzen egon lagunduten aitzeri. Kodaini gaz bedarra baten ikezi nagoen, orduan esan egoten inkomoduen pasitan. Kodaini pasoran, kargaten zera, zuma gurdi, azpigarrez kargaten da. Eta horretatik aparte, zelau beharrak, baserrien zelau beharrak itzea tokaten jatzuen umetan? Aldan gainuen itxezan, baina soloko bierra, kantzine bagurre txikitzu esan egoten besterik gurrezko zuek, ure besan egoten etzien, urek eruen, eta ganadu jabon, edo zer bier tokatezana, edo zer. Zelan egin duen, zelan jantzite? Erropa zuriz, jantzi zuriegaz. Ez, erropi egongo lez antzekue. Nire amari itxitzon, lenguzine batek, dekozenak alabak beralezukin bana, eta nire izti baregazein bat dari bebai, gero ingen duen komuninoa egaz, erropi egaz. Maietz guztize erroza jora. Zera, garisume guztizen erroza jora. Biak kurtizera. Lehenengo bariko mesatara. Hileko lehenengo barikutara, lehenengo zapatutan bebai. Eskolan be, bueno, dana errozaizu tarreza. Eta eskola kasureko neskak zetan hor batezen duen? Han batez be itxen gendu zen, zelan da goman, soko saltuen behitzen gendun asko, zelan da koixopla, guk holanda itzen zagun, beste batzu trukeme edo esaten zoien, guk koixopla esaten zagun. Eta berezize, inon itxen ez dana. Itxen gendun, gaur itxen diez, gaur egun itxen diez laukizek, ez da? Guk itxen gendu zen arraizek, bat, 2, 3, eta gero gurutze bat, 7, 8, eta oso politxezan, eta da. Eta harriegaz edo... Harrize botaten gendun, bai eskuz, zein hankiegaz itxen gendun, bizetara, eta itxuena itxen gendun. Oso politxezan. Bantzin hori izetezan, neskak izetezien etzeko gauzetarako eta mutile estudio gehiago moten jatzien, esan pentsaten neska bideoenik estudiaterik ez ezer. Neskak izetezien etzeko bierrak, jostie, kozinie eta horre gauzek. Ikisten segiduteko kasureko mutilek segiduteren... Mutile bai, nire nebieri makinizek arreri montzien. Baina gero josten kanpora josten bai, jo bitzezen, muruetan egon ziren jostun batzuk onak, da ara hasi itzezen josten. Beste lagun gurie, lau edo bosneska. Hemen guek, juten itzezen oinez, muruetara. Ademaz guk enju josten ibilgarri zele urte askotan, itxegen duen zen, da Lucia egunien da patroni jostunena, da itxegen duen jatekue, deku fotografie Gernikeen, dana izen da, Gerniken eitxie, da orduan egon zen hor kantoien oinez dau, La Baska. Eta Inglaterrara kasureko zer joan zinen, ikisten? Bueno, ikesten baina nijun egin oper. Bai. Osea, umiek zainduteko, da gero eskolara juen, da frantzire bebardin barbi. Eta ikisi zendu zen ingles eta frantzez? Eta hemen, periodikun etorzan anuntzido bat traductora ingles en frantzez, da harakun egin. Presenta bain zinen? Da ataradoten puestue,
Da hor egoneien biharrien 5 urte edo 6 urte. Gure sasoie, 60koak garenok, gehienog ikasketak egin dugu. Eta gure kuadrileko mutilek bebai, baina batez be gehien batek FP-ra begire. Gure kuadrileku konkretoki unibertsitatera gazti hauek hundiez, eta bestiok ez, baina sekretariado eta administratibo eta horrek bai etzen kontabilidad. Beste ikasketa batzuk egiten ziren bere, ez da? Bai. Non egoten zan hemen erromerie edo nora joten zinen? Erromerie egon zan lehenengo Busturin ekin junan, farra bat. Hemengo Altamireko morroi bet. Gero hori akabazan, egon ziren ez da izan bat urtien. Egon zan barrige. Hori akabazan Mundekara. Mundekara kuadrile guztiz. Oinez juen, donde ez etorre. Eta zer joten zinen, neskak eta mutilek batera edo neskak bakarrik? Neska bakarrik, neskak. Igual gero mutilekin etorri, ez, Mundekara, jai guztizetara. Tabernara jutie bezan ondo kusitxoten, hori, da gero neskak asirin tabernan gizon asko ontzako izitezan hori, ez dakit, kanpizo handize eta zeuen ondo kusten neskak tabernan ukustie. Ze mutilek ostera joaten ziren? Bai, da nobera mutilekaz be bai. Bai, neska bakarri jutie, purtsuet orduan txartu kusitxe edo holan egon zan, ez dakit, gizonan aldeti batez be. Prakak hasi zien ipintzen neskak. Da badiek eleixara ezin dela, da eleixatipe batari komunio emonez, da urteteko. Prakak hasi zienak. Andrake, ez gaztiek, igual andrako, gugu baino amagiek eta bakizu. Kostain zen, hori kenduti, hori prakana eleixaku. Claro, hori urte bete baino gozi hau izan zen. 18 urtegaz hasi zinen nobioagaz dinozu, baina han sala de fiesta zen eta zer, lehenengo pausuenok emote ban, jantzia eskatutea eta... Mutile, beti. Bai, da demaz errondi ebe mutile pagaten man beti, Ez da ingomoduen. Eta orduan gu asko batzen ginelez eta hoxe zan batzeko leko hori, eta asko ginelez, jaizek eta irten aldizet eitzen jendu zen mendire, neska mutile... Zeuek antolatute? Geuk antolatute. Kontzertuek eta horre geusek antolatzen eta herriko jaize bestera batera itzen aldaketarekin batera. 75ekin karrozak, hainbeste gauze egiten gendu zen, neska eta mutilek. Eta arreoa eta preparaten zen duen? Bai, hori bai. Guramak beti erositxe beran gauzek niretzako beti iserak eta besti eta zestrie, doin inok ez du gure isera zurizek, datoaile zurizek, oin ez du gure inope. Eta gero, eskondu aurretik eta despedidean, egin zen duen despedida de soltera, edo lagunekaz, edo zelan? Lagunekaz. Lehenengo neskaka, entzun. Neskak. Eure mutilek eurekenak eta gu neskak. Eta zuen zer etxean, edo tabernan, edo zelan itzen zen? Lehenengo etzien. Ordu non egoten izen da tabernan da itxeko ba. Despedidarik eta itzen zen orduan? Baina neskakaz, Da gure denporan etxen zaman berin da fariba frito batzuk, nobizi pagaten ban, dana. Da gero lagun etxen dozkun errealuet. Gero, eskontzara bere konbidatu itzen ziren lagunek eta? Lagunek ez eskontzara, familikoak, bai. Eta gero, eskondute ostean egin zen duen viaje de novios? Bai, Madrilera ginen bitxu. Eta egin duen despedidie, baina kuadrilio zuen. Eta ez ginen juen, lehen bertan itzen zan, eta nik oso ondo pasan eman. Geure kuadrilia eta aurreko kuadrilia ben gizartetzean eta jaizetan mogitzen ginen, ez da izan jente batu ginen. Neska mutilek batera? Guk beti itzen gendun dana neska mutilek. Zuen denporarako viaje de noviosa eta hori... Viaje de noviosa nik hilibeteko viaje de noviosa naben, lehen guzun kotxe hartu naben, unitzen San Remora arte. Eta ze urtetan hasi zinen jantzataldeagaz? Ja, dantzataldi beraz, aurten betetzen duguz 50 urte. Alan dabe, harina utik be egon zan beste dantzatalde bat, goizeko izarra ditzen zana. Hasi bien mutilek, hasi ziren, baina gero neska mutilek, baina gero urtiek aurrera joan ala, gaur egun behar zeman neskatxu deko guztxikizek, 15 neskatxu, eta 2 mutiltxu. Herrietan eta indar gehiagoki dau espata dantzariek edo mutilena, aurreskue, jantzak bere izan dire. Eta deko, orea deko. Aurreskue eskatzen dotzunien, ez dutzu esaten agurra neskak eitxeko. Aurreskue mutilek eitxeko. Eta txistulariek eta kasureko, ze horrek bere tradizioz, gizonezkoak izan dire txistulariek? Bai, gehien bat, dekoguz txistulari bai abadekogu andraskoa be bai, Eta beti danik izen dana idoia.
Baina oin txistulari jentaldia da, baina batez be gizonana da. Hemen herri honetan, nire amak eta honepe 14 urteak ez itzen bien. Konturatzen az nire ama, eta ez bakar nire ama, bere edadekuk eta beste kultura handiko pertsonak eta interesa handiko pertsonak ziren. Gainera herri jen, abadi zirela eta sasoi horretan nortzuk agintzen zuten, eurek. Bai, abadiek eta honek, bai, kanta behitzen asko, gero antzerkiz behitzen bizien, bai, mutilen eskolan eta bai, Altamiren, nortasun handiko emakumeak, niretzako. Hemen, busturin gehienak amak erundeu etzie dana. Hola entzeten zan. Atxetorte zan, betxu urtien baten, da nobedadie, ademaz badak zu erregalotxuk eta etkarten bazen, da ilusunue handize. Baina, klaro, ez etu bezasko. Berapez geuri eta geupez berari. Nik uste dut antzine, handrak agin jute zebela etzien. Nik hori ez etu dut etzien, Onke gizona gogorra hauek eta mote zeubien, etzeko gauzetan handrak agin jute zeubien. Gizonak igual biherra itxezun, itxekitzezun biherrezko, etzekuetatik aparte, jute zan kanpora behire bazten, nire amaizitezan. Eta diru kontuetan eta diruaren ardurea eta hori holan? Gurien beti amak erundeu. Lehen egon zan lege bat, bazarrezen biherretzen banak, pagaten ban, seguridad soziala, jubilazioarako, ez da? Aitxe Ameriketara junzanean, borreen bien ama, zela. Ez dago aitxerik etzien, biherra bazarrezen amak etzen dugu. Horren kotiza bideuen ama da. Ez, izen bideu etzeko, esaten dori, etzeko gizonak. Gaur egunio etzeko gizonak ze da. Irume, baby, txala, astue, hortuek, txerretan behuten zan, eta plazara eta hori, berak etxeman. Berak emoten zuen aurre bizimodueri. Eta lortu zen duen barriro... Imposible. Eta kasureko ezetu dozu handrak mantiliagaz eta Elixara joatea? Bai, neue bai. Zeue bai? Bai. Eta hori zer, domekaro eron behar izeten zan mantila? Bai. Jumitzete zan mantila, galutuz bada, otezien mantile klase batzuk, tupido hauek edo jumitzete zendunek edo jutezienak handrak edadeko hauek. Reri importantzia handizia moten jatzen. Neope lutu irundotan magaitxik iruile bete, medio luto. Deruten zan, haitxe jazten niri 17 urte pinebuen nien, da baltzik benitzen urte bin lutuaz. Da alargun dute, zinen baitzien. Andraskoak gehiago igual, ez da? Gehiago, andrasko, bai. Da gizonezko trajin edo ziren, hemen zera zintxe bat baltza. Brazaletea. Botoia hemen baltza, luto ziren, lutu zanen, bueno. Elixan, badauz gizonape, eta oin gehitxua bai, onda hor, sasoi bat, andrasko bakarri egon direla, garbitxu eta ragauzek, andrasko kontu eda beti. Euriz jagoten dabe, gero, zepili pasa edo dana dalako gizon, baina ardurie benetan, Elixan ardurie gaur egun, herri honetan bintzet, andranana da. Koruen be, gizonak egon badauz be, horren andrak eukin dabe itzelesko pixua ganera zuzendarizek edo organistak eurek izen direz, andrak izen dire. Azte santuetan andrasko kontetez ziren hemen, orduan umiek izten gari zen, eta guri kanpuro botaten duzko. Ez ikusteko amaberkin ikasten, kanpuro botaten duzko. De gero resultak egero ikasten hasi. Orduan umeari esotzuen izten hori ikusten? Ikusten. Eta gero ni hasi nintzen nitiarregaz, anezonen izekugaz, da nire leguzini agurtzanegaz. Darek esan duzten, maite bizerretzireko zu behin ezertzeko arduri hartzeko eta apurrapurriarekin hasi nintzen ni. Lehareko enzien bai alni zertu nuen, eta gero bakarrik hori izile zein, bai alagunduten izen duzte, da anezonek sartu zen, da anezonek azon, urpitan, anezonegaz. Andraskoak beharren egon arren bere eskonduten zirenean itzi egiten eben beharra? Dikenen aben itzi. Bai, beste batzu bai, zemoten zoien dotien, fabrike monten zoien dotien, nigaz bierre egoten zan batzuk eta eskonduen ziren, itxien gozo, da bai, demoten zoien dotien, zema diru ez dakit.
Segero ja hori normala izeten zan bere, ez da? Ja behin eskondute, andrak bere gizonagaz barkuen egotea. Bai, ni luzero 3 hilabete batera behin neusen, da bi askoen jo. Bai, mundu ezetuteko modue aukidozu, ez da? Putxu beto oportunidadi aukidu. Bai, nondik ibili zara? Bueno, Nueva Yorkera junitzen, gero Venezuelara, Hondurasera, osea, que... Nire ama bai egon zan Bilbora. Bertonantza berenean egon ziren batzun etzera, eta 5 urte inbazen Bilboko famili on bategaz. Ikesten, Krisieda eta ikesten. Berak, nire amak esaten, ni esatilez karrera bat eitzen, gero eskontzarako edo danetarako balizioko dola. Bai, bizitza aurrerateko ez da. Eta, eta oso ondo egon zan Bilbon, Ze moja ezin juen gaztetarik. 30 urtegaz edo 30 urtegaz juntzien, osea, ja ez 14, 15, 16 urtegaz edo juen kolegiora eta gero bertan geratzen ziren monja niretiak ez. Aurretik eurek bere ikasitakoak ziren? Bai, ikasitak izin basta josten, da bordaten ikasi bar, da gero bestien maistra izin zan. Da ukusiko tratatu be, nobize jantzitxe. Holantzi juten ziren. Hori zeten zan, ja, monja... Monja, azkanego bider, nobizia hain gero, ja, abitxu ekartzeko, nobize jantzi, da, ja, kenduten zuz, alaja guztiak ibilzu zena solteratan, edo kalien, da horret dana kendu, da, ja, abitxu, da, sartzen zara, ja, moja. Dainak, egoten izen dizenak, hemen busturi zordun, karasanekuk eta egiluz done danak aberazak, dare kainak ekitzen izen bizen. Dainak, horre belarritxeko luziek, da hemen moinuen, zer zuribet trapu ez. Edo puntillatxu edo... Puntilesku, elegantie, imini hemen moinuen, dainak zer handezekin. Eta gero handi juten ginen Bermiora, ez niekaz. Eta egunero joaten zinen Bermeora, zer? Hango barria da guztizek utezan Bermiora, bai. Oinez? Bai. Astoagaz edo... Bai, astu edo saltize, edo dena dalako, etzien dauenagaz. Esan egoten, oin dago moduen kaminorikan. Basabidiek egote ziren. Zenba denpora tardaten zenduen Bermeora? Ordu bete ingero. Eta han zer aukiten zendu esan, ja, bezerak? Bai. Eta hori egunero zapatu domekatan be bai? Bai. Eta beti joaten zinen zeu, hori zeure beharra izeten zan, edo ama bere joaten zan, edo... Bueno, lehenengotan ama jute zan. Gero ni hasi nitzen nien apur bet, nire juten nitzen, bai. Eta gero gure amak lau, hasi bazen kanpoko jenti, umiek ero, lauri montzai bularra. Baina zure amak azureko aztena bazan biek batera, euren bere semea edo alabea eta kanpokoa. Gure neba txikize, da hori. Ordon hori askotan, ez da? Bai, dinotzu lau, Bai. Bermietar bat, Bilboko bat eta Busturiko bat. Lehenengo egun zan Fidel Mentzaka horren konserbera bat. Nandrasko hasi zien biherrien hor, nire amabe hasi zan. Osea, ziren ijoten ban arrain etorten zanien. Da orduan zinen juen, gure baso amabizetan ordu bete. Zen zan entrada libre, segu zunien juen, da segu zunien urten. Da, klaro, juten zan dan jente asko hasi zan horre. Eta hor bere batez bere andraskoak ibilten ziren, konserberan? Andraskok. Gizona bai enkargadun moduen, da igual beste biherren bai ostantzin arraino, da nipetzen dut andrak bakarrik. Eta orduan alargun geratute osten antza, hasi zinen lora kontuetaz, ez da? Bai, porque badedikan nitzen boda gintzen, da elexak arreglaten, da biharrezkoen jot. Urtazkoetan biharrezkoen jot. Generalmente izatezan lorie flor kortada, bodak eta bautitzuek eta olakuen, eta zentros de mesa bodatarako elisa jantzi. Eta horrek zeuek egiten zendu esan ramuek eta gauzak? Bai, ramos de novia eta nik horretan biharrezkoen ju. Josten eta hasi zinenean ja, apurbetolan modu, zeure bizi modue atarateko, eta esan duzu, zeure etxean egiten zen dule, ez da? Da, probaten gendu zen, ipini probiek. Eta bezerak etxera etorten jatzu zen? Bai. Da gero, ademaz, bat abesti eri esan da, etorten jazte zen eri, Pedernalzetik, foru tipe, parinten bat, arepe, nire launek esan dozte, eta bai, azintxontu biherrasko deko, eta bai, nimetzazu, da etorten jazte zen, da... Eta telak eta kasureko nondik ekarten zendu esan? Ez, erosi izan, bakotxak ekarten ban, berak udeuena.
Eta horrek non erosten ziren, hemen herrien baegoan horrek erosteko edo Bilbotik? Dana Gerniken edo zantzien Bilbon. Nuko 24 urte ukina batzen nien, zarratu naben den die eta junitzen fabrikera Bierri. Fabrikera nora? Hemen Berton Busturin, hemen Altamiren, Trebol, filial bat Daliakue. Eta Trebol fabrika horretan, andrak eta gizonak? Andrak eta gizonak, bizek. Eta batera itzen zenduen behar? Bai, batera. Kondizioak eta bardinek izeten ziren andraskoentzat eta gizoneskoentzat? Ez, gizonak ekutsi bezen, zer lan makinetan, da igual kutsilio puliten, da diferente. Andra pegoten ziren, haren laguntzen edo eure Bierrien, baina ez olako makine fuertitan. Eta soldata aldetik eta holan? Ez, gitxiau, gizona baino gitxiau, klaro. Bai. Klaro, dinosu. Bai, oingo moduen. Oin bebardin ez daba. Eta zunan hasi zinen beharren? Ni denda Gerniken, denda baten, erropa saltzen. Da 65 urtera hartin enjot bihar denda, bai oso posik. Ustet izinez biherra, eta ondo. Persona moduen egin itzen kanbila asko. Kanpuen biherrien etxi, etzeko biherra etzien bakarrik biherrien kanpuen beti, zen nire biherra izan jentiegaz, beti jentien neurrien. Bertako bihar ginen ni baino gaztiago gizen zinezko, bai oso ondo eruten itzen, da jente gaztiegaz biherra itxi be, asko guztetin jazten. Ni egon itzen oso guzture. Beste lagun bepe, orduen denporatan, galtzertizeri puntu kartuten bizen. Apurtuten ziren galtzertizen supertutasun, uno ipiko, eta isetezan, igual, peseta bat eta erditxe. Basu baten ipitze zan, da, gero kupero nire iztipe, apurbet bada, bota etxen diz, oin ipini bezize, bakarrita, berateko, eta txiki, pasentzize, gazkastun, da. Puntu bakotxa hartzen duan, ez da? Bai, ari bete bakotxa harteuten dugu, puntu edu, da gero antxe, josia. Orduan horretara bere dedikaten ziren, ez da batzuk? Bai. Eta horretan hemen tradizioa egon da, zure aurretik bere egon ziren txirlerak? Bai, azarrak, asko, bai, familio zuek egon ziren hemen, bai. Eta horrek zelan atrapaten dire, zerin berri xeten da? Horre begizetzen deu, da begize dauenien, ikusten zu, txurre gazetzen tazu, zirin da, ikusten zu, bera badau, igertzen zu zuludan, da orduan atxurren puntiat, azatara traka. Da ostan zien espada begiri, atxurren. Bile? Bai, atxurren, da ikusten zu begitxu eta tarata lantxe. Orduan piztea begitxue ikustea izetan da, bai, zulue ikusten zu barroen txirli bat, neko barrura 10 zentimetro edo, eta gero ukitzen gendun, 4 zentimetro, 38 milimetro, 18 milimetro, 4 zentimetroko neurrize. Hori gitxienekoa, ez da? Bai. Hortik gorakoak. Atrapaten zendu esan. Bai. Kasureko lako egun beten zenbat batzen zenduen? Bueno, etona 8 txirlegaz bebai da 8 kilo bat atrapataz. Ze beti begize ez zeu etxen leko guztizetan, bardin, da segun marie, segun denporie, segun itxosu bare badao, segun iretargiz ez zelan dagoen, da gero hoxe, ez dizelago naizerik, aixizte gure, kapritxosu da txirlie. Tejerok enban febreruen hori, golpen ez dago zenban emon Madrien, urrengo hilien, batien, hasi ginen gu barnete dizegaz. 4 hilabete emon gendu zen hemen, eta zerotik hasineko jentia, espana jakin ez zebez, pentsateo eta masei lagun izen ziela, 4. hilabetien hemen ikun ziren euskera hitz egiten, euskaraz berbaitzen. Tanon egin zen, barnetegi hori, hemen Busturin bertan? Hementxe bertan, bai. Maria Luisa netzien, izetezin klasiek eta batzukan etzen bien lo. Eta gero hemen azpen zentzien neurrien, horretzen bien lo beste batzuk eta hor janetzen bien. Ebide ginen erre guztizen gora eta bera. Eta Busturiko jentea zen? Ikasliek ez. Ikasliek etorzien, Santurtzi, Barakaldo, Erandizoko bat, kanpoko jentia izan zen. Ze urtera izan zinen zu alkate? Alkate zen, 91, 12 urte, 91, 2003.
12 urtetan izen zinen, Bai, 3 legislatura. 3 legislatura, bai. Eta zelan hartu zendun, ze, klaro, ordura arte hemen zeu izen zara lehenengo alkate Andrea egondana, ez da, Busturien egondana. Zelan hartu zendun hori, edo herriek bere zelan hartu eban? Ba, edarto. Alkate izetik ez dakizu zer dan. Osea, ez teko susperentzizerik, bai ekipo naudin joten. Eta lagundu inozten, ja bat alkate izen zan harina, osake, Bai, laguntzaileek aukizan duzen, ez da? Nik emizote zen orduek, udaletxien. Baina, klaro, hor ez da maitxuten. Junbizara Bilbora, diruen nondik atara bizu. Hortzantzien hemen non ekarritze txikilek, gure diru gazetu zutzen, ez zebez. Horrek eruten zu denpori. Ez vieja bat, batzutan asko, zeu zer atarateko. Gu Busturin, desde zubertikokin ju, atarudun geuze asko. Beste denpora izen ziren ez da, da gero partidun batzarra pepadeko zuz, gero kalien be gentie, además errazoi edeke, zeuzer problematxu edeke, da ikusten batzu, oie bego, bueno, pues, ¿qué le vamos a hacer? Ez da pasaten ez ez. Badakizu hori, eso lleva el cargo.